Bueno, nik gaur energia komunidadiak zertan gabiltzen eta azalpen luze bat emun baino, lehenengo labur-laburrian zer dan, eta gero ikasketa batzuk atara ditugunak, batez be Hernanin eta Leitzan, eta atara dugun ikasketa handi batzuk erakusteko asmo dokot, apur bat zertan gabiltzen edo ikusteko. Bueno, Europako zuzentarauek esaten dabiena, badakitzuenez, energia berriztagarrien komunidadiek, pertsona fisiko eta juridiko, bai publiko eta bai pribauak, osea, herri mailan, auzo mailan, danontzat aukera eskaintzen dago edo Europako zuzentarauek esaten dago, danak egon behar diala hor. Herritarrak, udalak, merkatarixak, enpresa txikinak, ertainak, elkartiak, auzokide elkartiak, danentzako erramintia bada, energia berriztagarrien inguruan aktibidadeak itxeko, ez bakarrik autokonsumo fotovoltaiko partekatua. Beste gauza mordo bat behin lehizke. Oinbintzan Alesek esan dauena, neukenokan buruan, baina segatik ez energia berriztagarriakin elikatzen dien arropa garbigailu komunitarixuak. Baina, hori be, segatik ez, aktibidade asko inala izango dira. Zertarako, onura, gizarte onurak, inklusioak kontutan hartu bidarlako, komunidadiak kontutan hartu bidarlako, komunidadia ikia bera, ja, onura, gizarte onura badalako, onura ekonomikoak aurrezpenak ekarriko dabelako, lanpostuak kooperatiba horrek egunen baten lanpostu ekiko dago, langileak ekiko dagoelako, eta onura, ingurumen onurak, energia berriztagarriekin baldin bada gure kontsumua, hori onerako izango dalako, eta energia hori gaina bertan sortako baldin bada, asko hobeto. Bueno, hori da, energia berriztagarrien komunidadiek zer dian Europako zuzentarauek esaten dabiena. Geuk proposatzen dagoena da, irabazi asmorik gabariko kooperatiba bat, nun 5 bazkide mote egongo dian, bazkide kontsumitzaileak dia boteri eduki behar dauena, gobernantzan protagonismoa bazkide kontsumitzaileetan egon behar da, hori izaten dago zuzentarauak eta hortan begu sinisten dugu, eta horrengo die pertsonak, enpresa txikitsuak, dendarixak, elkartiek, bueno, hor ikusten dugu boteria eta hor inzidentzia ondixain behar dugu. Gero, zerbitzu ematen dabien enpresa txiki batzuk edo, egongo die eta horri be, bazkide izateko aukera emango dotzau. Bazkide kolaboratzaileak hor ikusten dugu, udala moduko entidadiak, ezingo dabiela komunidade horri, kooperatiba horri, euren zerbitzuak erosi, udalak ezin jotzalako edo zeini, udalak ez lehipenak atara behar ditu, norbait kontratuak emateko orduan. Udalak ikusten duguena da, daukola baliabideak, daukola teiatuak, daukola jakintza, daukola herritarren konfiantza, udalak ikusten dugu bidelagun garrantzitsu bezala hasieran eta gero bebai. Bazkide inbertsoria ikusten dugu, herrixetan egon lehikelako entidadeen bat, enpresa hundiren bat edo, badaukona kapitala, baina komunidade horretatik onura jasotzeko zailtasunak edo ezintasunak edo, orduan horre eman doi dotzau, dirua jarteko kapazitatea kooperatiban, diru horren presio minimoan, dirua badokalako bere presio bat, babestu izan deixen kooperatiba hori. Eta langile bai eukiko ditu egunen baten kooperatiba horrek. Hemen be, esaten dut, botere banaketa proposamen bat, baina, bueno, 160, batez be kontsumitzaileek eukiko dabila boteria. Eta gero hemen ez dut ipini, baina hasierako ekarpen, derrigorrezko ekarpen hori, kontsumitzaileen antzako izan behar da zerbait simbolikoa, pentsau du 10 euro izango diela, 100 euro gehiago iruditzen jaku, zaurgarri zentzat, oztopo bat izango zalako, orduan 10 euro edo zerbait simbolikoa, zerbitzuak eskaintzen dagoen enpresa horrentzat, gehitxu izango da, 100 euro edo, kolaboratzaileentzat horre 1000 euro edo eskatuko dotzau, inbertsoriai, bastakit izango da 1000, izango da 900, baina, hor bueltan, eta gero langileentzat txikitsua, 10 euro, lo que sea. Baina, hasierako 3000 euro horrek batzeko, seguramente beharko dugu kontsumitzaile batzuk, baina igual udalan apostu. Eskema hau prestatu dugu,
ulertzeko gutxi gora bera, zelan izango dan kooperatiba horren diru sarrerak eta irteerak. Hau da, Hernanin ikusi duguena izan leikela. Zer gertatzen da, hemen dauz, proiektuak, ezta? Autokontsumo partekatu bat, edo efizientzia programa bat, edo hidrotxiki bat, edo, proiektuak dauz da. Proiektu horrek iten dauiena da, aurrezpenak emun, bakoitza dauen komertzializadoran. Gure proiektuan inori iztotzago esaten, gurekin etorri behar danik. Baldin badau kurrian, baldin badau goienerren, baldin badau edozein komertzializadoratan, kooperatiba horren partai hartzaile izan leike. Eta horrek, aurrezpen horrek, herritarrei, kontsumitzaileei aurrezpenak hartzen dutza. Baina, klaro, diru sarrera bat eduki behar dau kooperatiba horrek. Orduan, aurrezpen horrein portzentai bat, leike 180, erabakitzen dana lekuan leku, izango da kooperatiba horren diru iturrixa. Proiektuak izan behar dira bideragarriak, baina kooperatiba bai. Orduan, kooperatiba bideragarrixa izateko, sarrerak eduki behar dau. Eta diru laguntzekin bakarrik, ezin da bizirau. Pentsatu behar dugu, kooperatiba izan behar dela bideragarri, diru laguntza barik. Diru laguntza bat datoz, fenomeno. Eta gero, interesak, ordaindu behar jako, diru epini dauenai inbertsore bezala, ordaindu beharko jako. Eta gastuak egongo dira, mantenimentokuak, aholkularitza, kanpotoko aholkularitza bat erosten baldin badugu, kontratatzen baldin badugu, edo, gastuak, ezta? Hori da. Eta gero, finantziera aldetik, hau da, manejatzen dugun eskema. Hasiera baten, dauz, derrigorrezko ekarpenak, eta horren kontsumitzaileak esan dut zuetena, 10 euro, kolaboratzailea 1000, inbertsoriak 100, o lo que sea. Eta gero, hortaz aparte, borondatezko ekarpenak, printzipioz, 0%, bai kontsumitzaileek eta bai kolaboratzaileak, eta inbertsoriai, ematen dut zau aukera, inbertitzeko, baina horrei bai, ordainpeko inbertsinua. Eta guzti horrekin espaldin badau lortzen nahikoa finantzazio, hor dauko gondio, banka etikoa, edo Nafarkop, edo ikusiko zein izango dan hori horko babesa. Eta momentu hontan leku desendetan gabiz, nahiko zarata ataraten gabitzela uste dut, berdian dauzenak die momentu hontan nahiko aurreratuta dauzen proiektua, Gasteiz adibidez, ondikan aurrekontua aurkeztu besto behin, baina Gasteiz badabil buentzatzen aurrekontu eskatzia komunitatea sortzeko prozesuan, baina hemen dau Leitza, Hernani, Errenteria, Zestoa, Leaibarra, Balmaseda, Otxandixo, guzti horreitan aurrekontu onartuta daukagu. Eta aurreratu hau edo atzeratxu hau, baina lanian gabiz. Eta beste batzutan, aurrekontu ondikan ez du aurkeztu, baina interesa erakutsi daue aurrera bateko. Azken izan da, Elorrixo adibidez. Ja, hasiko gara Elorrixora joaten, esateko, hemen zer. Eta gero urdinean dauzen adia, autokontsumo partekatuak, Nafarkopek, landu dituenak. Ez dira danak. Hone die, udal edo, zerbait, potentetxua egiten gabitzenak. Así que, hortaz aparte, autokonsumo individualak eta beste partekatu bizilagunenak eta beste mordoa dira, baina, movimentu desente dau, azken aldixan. Eta hitzaldi barbaridade bat ematen, mordo bat, eta hortan gabiz.